Nola egiten da aurrak ez engantzatzeko pantaiatara. Aurrekunko herriako kafaltzon ari ginen eta ondoko mailin bazuden bi familia. Eta familioietako aurrak baziren lauzpabost aur, denak zeuden bi pantaiari begira. Pantaia zen euren oinarria eta euren atentzio fokoa. Hori ohikoa den egoera bat, ez? Gaur egungo kaletan, itxetan, familietan. Bai, errepikatzen da honitz. Eta nahiz da dena badakigun ez dela aurrantzat egokina, erortzen gara. Momentu batin igual ni komodo egoteko, ez, lagunekin egon nahi dut, orduan uzten dugu hor. Eta gero oso kezkatua gaude. Binon, badire gauzak egiten aldirela momentu hortara ez aietzeko. Orduan, gaur emango ezkizugu 3 klabe. 3 klabe simple, binon importantik egoera horreri buelta emateko. Lehenbizikoa eta hitz importanteak, ez debekatu pantaiak. Debekatzen bali madiogu, ze pasatzen da? Ansiedade gehiago sortzen dela. Nire erraten bali madiozu, hau ez, da, pues oraintzinen ezin dut, nire lagun batek baldin badu bideojoku bat, edo baldin badu telefono bat, ze askotan igual zuk ez diozu emango telefono 16 urte arte. Bere lagun batek izango du 12 urtetarako, edo izango du erloju smartwatchoetako bat, eta izango ditu jokoak hemen. Orduan, zenbat eta gehiago debekatu, orduan da interes gehiago pizten zaio joku edo pantaia hauekiko. Orduan, debekatu beharrean lagundu behar diogu pantaiak erabiltzen. Eta hortarako haitz importante eredua. Bazkaltzeko momentuan, ni telefonoekin balimanago, berak ikusten duna da, bazkaltzeko momentuan telefonoa interesgarriagoa dela bere elkarrizketa baino. Ni lagunekin eroso egoteko guztien balimazatxut, pantaiak ikusten, ulertzen duna, momentu batzutan, zu entretenitua, zure lagunekin egoteko, balio du ni pantaiakin egotea. Orduan, nola erabili momentu txiki horietan erakusten diogu. Eta haitz importantea da horietan konstiente izatea nola jokatzen dugun. Ze askotan eraten dugu ez, pantaiak ez, baina gu inkoherentea baldin bagara, aurrak azkenen ez dute ikasten guk erraten diguna. Aurrek ikasten dute guk egiten dugun hortatik. Orduan, lehenbizikoa eta importantena. Ez erran ezin dula erabili, ez debekatu. Pentsatu nola egiten alduzun, zu eredu on bat izateko eta berari laguntzeko, pantaiak ongi erabiltzen hasteko. Bigarrena, aurreko bideoan erraten genuna, behatu pixkot eta ikusi pixko bat zertarako nahi du telefono. Ze txiki zure mailan onduan zeuden hoiei gurasoak eman zieten. Baina beste askotan aurrek eskatzen digute, ez? Ama, telefonoa nahi du, nire lagun guzik dute. Eta zu, bale, zertarako nahi du? Egia da lagun guzik dutela edo bere lagun batzuk bakarrik dute? Baloratzen hasi. Edo zu, ostras, ez dute denek, baina igual eskala sozialean zure txikia ez da nahiko lan badu taldean integratzen, 15 urte ditu, eta bere lagun gehienek badute, hortik komunikatzen dire eta bera taldetik kanpo gelditzen ari da. Bueno, hor baloratuko dugu, interesatzen zaigun ematea, edo ez. Baina importantea da ikustea zertarako eskatzen digu. Askotan igual ez digute telefonoa eskatzen, baina eskatzen digute Snapchat. Ama, Snapchata nahi dut. Eta gure atetzen zaigun lehenbizikoa, ez. Bale, lehenbiziko pentsatu, zertarako eskatu dit Snapchat? Lehenbizikoa, zer da Snapchata? Zertarako erabili nahi du? Eta ikusten dugulikan zertarako nahi duen, askotan gulen elkartzeko gelditzen ginen. Bihar lautan ez dakit duen, gaur egun ez dut horrela egiten. Goiz osua eskolan egonta ere, beraik elkartzeko arratute gero, idatziko gara. Guretzat ez du inongo logikarik, bino beraientzat bai. Orduan, imaginatu 13 urte dituztela eta Snapchat bidez komunikatu behar direla non eta noiz gelditu behar diren. Seguro, egunero leku eta ordu berdinean gelditzen direla. Hori, seguro. Bino zure txikiantzat drama bada. Ze, pentsa gaur bertze leku batin gelditzen direla. Edo bertze ordu batin. Berak pentsa dezak Snapchatean ez egotea dela taldetik kanpora egotea. Orduan, baloratu behar dugu ongi zertarako nahi dun eskatzen digun hori. Eta gero azken klabea eta importantena da alternatibak ematea. Gaur egun gazteek haunitzetan ikusten ditugu kanpoan, ez? Daude banku baten eserita eta bakoitza bere mobiari begira. Trate duzu, ama. Ez? Beraiek integratu dute edo onartu dute dela entretenitzeko telefonoak ematen dit, edo bideojokoak edo ematen dit, pixkat nik behar duten hori. Guazen gu plan alternatibak eskaintzera. Guk itxian beraiekin jolasten baldin bagara, ez? Kartatan.
Musa, adibidez, nerabeen artean musa oso modan dagoen joku bat da. Agian guk ez dakigu, baina ikasten bali badugu musean jokatzen, eta itxian musean jokatzen bali badugu, agian gure nerabeak ikasiko du, edo 10 urteko txikiak edo 6koak, ikasiko du musean jokatzen, eta joaten delikan piztinara, aitu beharrean mobilakin aspertua den momentuan, agian musean aritzen dire. Edo guk, itxian bali baditugu, famili joku horietatikan, parti, dela joku bat mimika, galderak, ez dakiz zer, lagunak etxera etortzen direnean, kanpoan euria ari du, eta etxera etortzen direnean, telefono hartu ordez, agian partin jolasten dire. Orduan, eman behar dizkiogu alternatibak beraiek gero lagunekin errepikatu ahal izateko. Gu itxian, asteburutan mendira joaten bali magara honitz, agian gure semeak edo alabak arratsalderako plan hori proposatzen aldut taldean. Orduan, kanpora joaten bali madire, mendira joaten badira etxalde pasa, segurazki telefono ebiliko dute argazkiak ateratzeko, miren ez daude banku batean pantaila horreri begira. Orduan, importantea da guk ze alternatiba ematen dizkiogun, ze joku proposatzen dizkiogun, ze hobi, gu bizikletan haunitz ibiltzen baldin bagara, gure txikiak ere proposatuko du bizikletan ibiltzea. Guk argazkilaritzari garrantzia ematen badiogu, zer proposatzen diozuzuk pantaietatik haratago. Ez erratea aukera bada, binon, proposatzen badiozu zer bai, zure semeak edo alabak, askoz ideia gehiago izango ditu, askoz proposamen gehiago izango ditu egiteko taldean, eta segurazki, proposamen guzti horiek ez badira entzinera ateriko ere, horietatik batzuk bai. Egun bat joaten badire mendira, eta ikusten bali badute zeiuna bar polita dagoen, eta atera bali badituzte argazki batzuk oso politiak, aukera honez daude handikan aste batera berriz mendira joateko. Ez bali madire inoiz mendira joaten, eta ez bali madu inor proposatzen oso zaila da beraien kabuz hori egitea. Beraiei inertziak eramango die, eta egingo dute, haundiei ikusi dien plan hori dela. Haundiak egoten badire mobilekin horrela, pantailari begira, elkarrekin egon beharrean, guk ere egingo dugu hori. Orduan, goazen gu alternatibak eskaintzen. Orduan, 3 klabe hauek martxan jartzen bali badituzue, ikusiko duzuen nola pantailen eragina aldatzen hasiko den zuen familia. Probatu!